Kaixo, problema berri baten aurrean zaude. Irakurri erretaz eta segurazki ezagun egingo zaizu problema hau. Zergatik, segida hau ez ezaguna delako. Zenbaki arrunten segida da, eta zenbaki arruntekin lan egiten badakigu. Zenbaki arrunten segida progresio aritmetiko bada, diferentzia bat delarik. Beste alde batetik, zazpiren multiploak aipatzen dira hemen. Zazpiren multiploen segida idazten badugu, beste progresio aritmetiko simple badaukagu. Hor, diferentzia zazpi da. Horregatik problema baino gehiago enuntziatu honi ariketa esan beharko genioke. Segidak eta bereziki progresioak askotan agertzen dira problemetan. Horregatik, komeni zaigu birpasa bat egitea. Bai progresio aritmetikoena, bai progresio geometrikoena. Hemen dituzu eskema batean progresioen formula importantenak. Progresio aritmetikoen kasuan gaude, beraz, formula hauek erabiliko ditugu. Gai orokorra horrela lortzen da lehenengo gaia gehi n-ken bat aldiz diferentzia. Lehenengo n gaien batura, lehenengo gaia gehi azkena zati bi bider gai kopurua eginda lortzen da. Progresio geometrikoenak hauek dira. Gai orokorra horrela lortzen da. Lehenengo gaia bider arrazoia ber n-ken bat. Eta lehenengo n gaien batura formula honekin edo honekin lortuko da. Lehenengo gaia ken n garren gaia bider r. Eta hori dena zati bat ken r. Edo lehenengo gaia ken n garren gaia hemen ikusten dugu nola lortzen den, eta hortik beste formula bat ateratzen da. Eta gai guztien batura egin daiteke, bakarrik arrazoiaren balio absolutua bat baino txikiagoa denean, hau da, minus bat, eta bat tartean dagoen bitartean. Kasu horietan, infinito gaien batura egin daiteke, eta horrela lortzen da. Lehenengo gaia, zati bat ken arrazoiaren balioa. Jarraian, problema batxiko dugu. Zenbaki arrunten segidaz gain, zazpiren multiploen segida aipatzen da. Zazpiren multiploak horrela adierazten dira. Zazpi eta goian puntu bat. Eta multzo honetan ondoko zenbakia daude. Zazpi, 14, 21, 28, 35, eta bar. Batetik horrengora pasatzeko, gehi zazpi egiten dugu. Gehi zazpi. Beraz, zazpi hori da diferentziaren balioa. Progresio aritmetiko baten kasuan gaude. Lehen geneukan progresio aritmetikoa, esan bezala zenbaki arruntena zen. Batetik, bat bi hiru, eta segidaren azkenan elementua 210 da. Elementu guzti hauen batura lortzeko formula badakigu zein den. S 210 adieraziko genuke 210 elementu dagoeleko berdin. Lehenengo elementua gehi azkena zati bi bider elementu kopurua 210. Guztira 22.155 ematen du batura horrek. Batura honi zenbaki guzti hauen batura kendu beharko zitzaion. Orduan, zenbat balio du zenbaki guzti horien batura, lehenik eta behin jakin behar dugu zenbat elementu batuko dugun. Eta azkena zein den ere kalkulatu beharko da. Badakigu gaiak, zazpiren multiploak zazpinaka doazela. Beraz, azkena
zenbaki honetatik hurbilen dagoena ikusteko zein den 210 egingo genuke, emaitza zehatza da, 30. Orduan segida honen azken elementua 210 bera izango da. Eta orduan arte eman diren urratsak 30 izan direla jakin dezakegu. Orduan, S30 izango da kalkulatu behar dugun batura. Eta da lehenengo elementua gehi azkena zati bi, bider elementu kopurua esan dugu 30 multiplo ditugula. Baturak 3.255 ematen du. Hauxe da kantitate honi kendu behar dioguna. Kenketaren emaitzak 18.009 ematen du. Hau da problema honen soluzioa. Problema bukatutzat eman dezakegu. Hala ere, problema honen generalizazio asko izan dezake. Lehenengo n zenbaki arruntak izanik, jokatu dezakegu zenbaki ezberdinen multiploekin, batzen, kentzen, gehitzen, nahazten eta abar. Planteatu zure buruari generalizazio bat eta saiatu ebazten.